danori eta ondo etorriek gaurko herri batzarrera. Entzun duzuenez, gozo hasi dugu herri fatzu bategaz eta pentsetan dut, ziur nau, amaitu eholan egingo dugule. Badira hile batzuk hilbandu zindartu proiektu eta prozesue hasi gendunik. Eta buru belarri egon gara hainbet jente horretan. Ordutik hona herritar, eragile askogaz elkartu gara eta lan egin dugu. Prozesu honen helburue handien izan da zelako igorre irudikatu gure dugun 2030ean eta aurrerantzean. Herrigintzatik eta udalgintzatik iparra nora joan argi eukiteko. Horretarako dakargu eta gaur aurkeztuko dugu oraintxe bertan 4 urtetarako 16 pertsonako zerrenda proposamena. Maria Zorrilla, 16garrena, gaur ezin izan dago etorri, baina, nik uste dut txaloak. Jose Luis Korta. Ader Aguirre. Joana Etxebarria. Xavier Altuza. Elene Valdez. Juanju Olander. Sayoa González. Estau, baina, Andoni Alikabarreta. Zegarren Saioa Ozobia. Ibon Ozeli. Irati Muñecas. Asier Bustinza. Eta Ainara Castillo. Aldekoak. Kontrakoak. EH Bildu 4 urtetarako zerrenda proposamena, hemen dekozue.